bai gustatuko litzaidake nabarmentzea, guk apostu egiten dugunean San Ferminetan berdintasunean bizitzearen alde gure mezu nagusia dela, ba bueno, ez ba gonbidatzea eta ez dut uste beharrezkoa denik gonbidatzea, baina bai, ba bueno, ez azpimarratzea oso beharrezkoa dela, pues emakumeak hori etortzea, gozatzera, ongi pasatzera eta parte hartzera, ez? Libreki eta berdintasunean. Iruñan protokolo edo informazio puntu bat izan baino gehiago edo handik baino haratago badaukaguna da udal estrategia oso bat. Eta udal estrategia horretan, sartzen da alde batetik sensibilizazio eta prebentzio kanpaina, eta gero badago ekintza plana non hiru protokolo ezberdinak koordinatu egiten diren. Alde batetik dago interbentzio protokoloa, eta hori dagokio herritarren segurtasun alorrari, gero bada laguntza protokoloa edo akompainamiento protokoloa, eta hori dago lotuta ekintza sozialaren alorrarekin, eta azkenik erantzunaren protokoloa, eta hori bai lotuta dago berentasunaren alorrarekin. Baina hiru horiek daude lotuta, bai arreta, bai laguntza, eta bai erantzun egoki bat ematearen aldetik. Orduan, lehenbiziz hori, aipatu dizudan sensibilizazio kanpaina eta prebentzio kanpaina egiten dugu, ba bueno, eragile ezberdinekin elkarlanean. Badaukagu udalean duela urte batzuk sortuta emakumeen kontrako indarkeren aurkako lantalde egonkor bat. Eta talde horretan badira mugimendu feministako ordezkariak, baita ere udal alorretako teknikari ezberdinak eta Nafarroko gobernutik ere berdintasunarekin lotutako beste batzuk. Eta orduan talde horrek egiten du kanpaina honen diseinua. Hainbat azterketak eta osnarketan egin ostean beti ere ziurtatzeko ikuspegi feminista txertatzen dela horretan. Eta kanpaina horren emaitza badira, hor kaletan ikusten diren esku gorri ikoniko horiek eta baita ere mezu ezberdinak. Eta guretzat importantea da irian irudi hori ikustea, zer eta gure ustez horrek adierazten du oso ongi zein den Iruñak daukan posizionamendua, argia eta irma eraso sexisten aurka. Baina gero beste alde batetik esfortzu handia egiten dugu dauden baliabide publiko guztiak ezagutarazteko. Eta horretarako hainbat euskarriak diseinatu egin ditugu, gidak ere, eta arduan horiek jarri ditugu toki estrategiko batzuetan. Material horretan baditugu hori, horra azaltzen dugu zeintzuk diren ditugun baliabide publikoak, baina baita ere hor badira jarraibide batzuk identifikatzeko, antzemateko zeintzuk diren eraso sexista horiek, ez? Batzutan naturalizatuta ditugun eraso horiek. Eta gero baita ere badaukagu hor beste informazio batzuk jakiteko zer egin behar dugun eraso sexista bat pairatzen baldin badugu edo ikusten baldin badugu. Eta gero bestetik badaukagu Gaztelu plazan informazio puntu bat, egia da beste jaietan puntu morea deitzen dituztela eta beste hainbat herrietan puntu morea horiek normalean mugimendu feministak kudeatzen ditu. Baina kasu honetan udalak hartzen du bere gain kudeaketa horren ardura, pentsatzen dugulako lehen esan dudan arira hori instituzio publiko bat garen hainetek zerbitzu horiek eskaini behar ditugula. Importantea da azpimarratzea informazio puntu bat dela. Hau da, atentzioa ez dela ematen horretan, bai? Baina, zu, joaten zarara, konta ditzakezu ikusi edo bizi izan dituzun inzidentziak, hoi guztiak reportatu egiten dira, eta gero hor ere ematen da informazioa, ez? Guretzat oso importantea da, eta protokoloa ongi ateratzeko oso importantea da, eta ezinbestekoa da, mugimendu feministarekin hori elkarlana izatea, eta elkarlan zintxo bat izatea. Egia da, beste urte batzuetan, erkarlan hori eta konfidantzazko harreman hori egon dela arriskuan hainbat momentuetan, baina guretzako, karo, guk jakin badakigu mugimendu feministari esker gaudela gaur egun gauden moduan, eta guk badakigu instituzioek dituztela bere aukerak, baina baita ere bere mugak. Orduan, mugimendu feministarekin elkarlan hori eginda, elkar ezagutza eta elkar aitortzatik nik uste dut herritarrei luzatzen diegu mezua askoz be potentegoa dela, eta nik uste dut gure konpromesua dela indartzea, hobetzea
eta mantentzea mugimendu feministarekin elkarlana. Bueno, gu protokoloarekin ja aspaldin hasi ginen eta hasiera batean egia da udalak ez zegoela inplikatuta protokolo horretan, bai mugimendu feministaren partetik eta momentu horretan Gora Iruña, baina orokorrean herri mugimenduaren arteko elkarlan horretatik sortu egin zen, baina bai ikusten genuela oso hasieratik administrazioaren elkarlana ere guztiz beharrezkoa zela protokoloa ere hiritarrei heltzeko, ez? Eta hortik sortu zen udalarekin harreman hori. Azken urte hauetan UPNren gobernuarekin zailtasun handiak izan ditugu eta egia da aurrerakuntza gutxi egin ditugula protokoloan oso zaila izan delako hori betetzea, ez? Eta gu ere egon garela nolabait protokolo horren defentsan batez ere, ez? Udal berriarekin lana elkarlan hori asko sarinagoa izan da eta hori esan behar dugu, baina egia da ere duela gutxi edo bueno, San Ferminak prestatzeko duela gutxi daudela gobernuan, ez? Orduan egia da elkarlan hori existitzen dela eta aurrera doala, baina gure asmoa da elkarlan horretan sakontzea gehiago ja datozen urteetara begira. Gaur egungo gizartea ez da duela 5 urteko gizartea eta horretan sakondu behar dugu, ez? Eta horren arira bai udalak bere aldetik eta bai mugimendu feministak beretik ari gara protokoloen berrikuspen hori egiten. Guretzako eta hori da nahi duguna eta ziur gaude horrela izango dela da benetan protokoloa mantentzea, oso mantentzea eta betetzea. Protokoloarekin izan dugun izan ditugun zailtasunak beste gobernu batzuekin izan da ez dela bete behar bezala eta bere osotasunean, ez da guk bai nahi dugula behintzat betetzea, naiz eta pues beste begirada bat egin beharrezkoa izan datozen urteetarako. Protokoloak baditu parte ezberdin batzuk eta bietako bat da aurretik egiten den lan hori eta da hain zuzen ere gizartea informatuta egotea. Guretzako oso garrantzitsua da eta izan da gure eskakizun, hasierako eskakizuna izan zen Gaztelu plazan jartzen den kaseta hori, ez informazio puntu hori, jendeak badaki nora jo behar duen eta hori guretzako da garrantzitsuena. Zerbitzu guztiak elkarlanean aritzen dira, beraz oso erreza da zerbitzu ezberdinen bidez heltzea protokolo horren aktibaziora eta guretzako hori da garrantzitsuna. Azkenean protokoloak existitzea ongi dago, baina ez baditugu ezagutzen ez dute zertarako balio. Eta horretaz gain, herri mugimenduak mugimendu feministarekin batera egindako lanak ere nolabait bermatzen du protokolo horren betetzea eta protokoloaren ezagutza. Hor ibiltzen den jendea eta lanean ari dena eta San Fermietan aritzen den jende guzti hori badaki ezagutzen du protokoloa eta badakite zer egin behar den, ez? Guk salak eta telefonoa dugu, salaketa soziala egiteko telefonoa izaten dugu aktibatuta San Fermin guztietan, eta azken urteetan, hasieran telefono horretara salaketa gehienak sartzen baldin bat ziren, orain esan behar dugu oso dei gutxi jasotzen ditugula, eta hori da administrazioak bere lana egiten ari delako. Guretzako hori da garrantzitsuna, ez da mugimendu feministaren papera, ez da lana ere, zerbitzu asistentzial horiek gizarteari ematea. Gure lana beste bat da horiek aldarrikatzea eta kontrolatzea ongi funtzionatzen dutela. Nik uste dut, eta guk uste dugu emakumeak ez bakarrik jaietan bizitzan eta gure inguruan, ez? Atera behar garela askatasun osoz, jaiaz disfrutatzera, gauaz, egunez, gure gorputzetaz disfrutatzera ere, baina egia da ere gu badaola puntu bat ja ez dela gure ardura, ez? Niretzako galdera hori gizonezkoei egin behar zaie, zergaitik erasotzen duten eta zer da buruan dutena. Guk badakigu guk zer daukagun buruan eta agian erreflexio hori gizonezkoak egin beharko lukete, ez? Aber zergaitik gertatzen diren gauza horiek. Egia da erasoak identifikatzen ditugula,
eta erasotzaileak oso ongi identifikatzen ditugula eta oso ongi salatzen ditugu plano guztietan guretakoak ez direnean, ez? Eta hor adibidez, kriston erronka dugu ere. Ze gertatzen da erasotzailea gutako bat denean? Zan edute, eta hori ikusi izan ditugu, ikusi izan dugu azken San Ferminetan adibidez, ez? Osean, nola kudeatzen da hori? Ora guretzako da oso erronka importantea, ez? Beti ulertzen dugu erasotzailea bestea dela, ezagutzen ez dugun norbait, gurekin zer ikusirik ez daukana, baina esan bezala indarkeria sexista unibertsala eta estrukturala den heinean, horrek esan nahi du gure artean ere erasotzaileak daudela eta zaila da identifikatzea gutako bat erasotzaile bezala, baina egin behar dugu lan hori ere.